etxe azpian topatu nun bueno, udaltzengoaren furgoneta bat, kontrako norabidean joaten zela eta pirulo jarrita. Ikusi nun nire atzetik joaten zirela eta bueno, ba ni korrika joan nintzen portalera, sartu nintzen portalera. Jarraian ba udaltzaingo bat sartu zen portalera. Eta bueno, ba heldu nintzen nire etxeko atarira eta bueno, ja momentu horretan udaltzengoa nire gainean zegoen, ja da. Hasi nintzen oiuka, ba amatxori oiuka, ama. Orduan jarraian nintzen atera, zabaldu nuen atea eta hori ikusi nuen ba naia laguntza eskatzen ari zela. Ama oiukatuz eta laguntza eskatuz eta ba, gainean bazuen udaltzain bat, bai, 321 zenbakiduna. Eta gainean zuen, besotik eltzen zion anaiari eta besoa bihurrituta guztiz, ez? Orduan, bihurritu nintzen udaltzainaren gana eta esanez, lasaitzeko, anaia zela resistentzari jartzen ari, oso lasai zegoela, abertze gertatzen zen, eta berak esaten zidan, ba, luego te cuento eta ez un besterik esaten, baina bitartean pues anaiari mina egiten ziola eta bar, ez? Bigarren udaltzain bat azaldu zen bosgarren pisuan bizi gara, pues bosgarren pisu horretan. Etorri zen korrika tipoa, oso urduri zegoen, lehenengo oso urduri zegoen, hau urduriago oraindik, atera zuen jarraian porra estentsibilea, mehatzatu gintuen porrarekin, baina egin zuen izan zen gu alde batera eta bestera bultzatu. Bai, ni, ama, aita eta zegoen beste bizilaguna. Momentu horretan, ba, udaltzen gogeiago igo ziren nire etxera eta bueno, ba, esan zidaten, eskatu zidaten identifikazioa eta ni azaldu nintzen euskaraz. Identifikatu nintzela, baina euskaraz. Ba, bueno, ba, euskaraz identifikatu nahi baldin manuela, komisaldegira eraman behar nindutela. Eta hortik, ba, komisaldegira eraman ninduten, eta udaltzengo bat euskalduna agertu zen. Hortaz aparte, esan zidaten, ea, ba, bueno, eskuetan edo arropan margo arrastoak nituen, esan nien, ba, arazori gabe begiratzeko gorputz osotik, ez nituela margo arrastorik, eta bueno, ba, berez ustez esaten zuten ba, margoketak egiten ari nintzela auzotik. Keinolako frogarekin, ba, esan zidaten kalera bian lan nintekela, eta arazori gabe kalera atera nintzen. Udaltzainak esan ziana izan zen, ni jasoko nuela nolaiteko salaketa udaltzaingoaren partetik por resistencia a la autoridad, bai? Eta ni eta nire ama salatu nahi dugu udaltzaingoaren jarrera, ez? Eta batez ere eta bereziki ba 321 eta 329 zenbakidun udaltzain hauek, osea haien jarrera izan zelako, osea desproportzionala guztiz. Eta batez ere bigarrena, etorri zitzaigunean, butxaka eta mehatxuka, porra estentzibla aterata, eta guanera, oso lasei, ginela, bakarri jakin genuen zebatik, ari ziren, anaia modu horretan tratatzen, eta guztiaz.